guztioi, gaurko saioan abenduak 19 10 goizeko 9 eta dekogu lokutoren moduan Paule eta Nine Irati. Apa Paule, zelan? Egunon Irati, gaur oso pozik nago eguzkia dagoelako, eta esaten da bie urrengoko astean bebai eguzkia egongo dela. Zeu, zelan zaudi Irati? Ba, ni bebai oso ondo, gainera badatoz gabonak eta dabiz ipintzen izotzpista, eta nik pentsa dut juta lagunekin zedauz deskontu pilo bat. Orduan badakizue, gabonetan ez badeko zuez planik, izotzpista aukera oberena izango litzateke. 10 lagun joaten basarie bakoitzak euro bateku deskontua egingo dotxue. Nik uste dut merezi dauela, eta nik jadanik nire egutegian apuntatu dut egun bat izotzpistara joateko. Baby, you look happier, you do. My friends told me one day I'll feel it too. And until then I'll smile true. That I know I was happier with you. Hey, hey, Eta orain azken orduko berri batzuk kontatuko dizkizuegu. El Mundoko aldizkariak esan duen bezala, orain dela 10 egun, Julen izeneko ume bat zulo batan jauzi izan. 2 urte ditu eta oraindik ateratzen saiatzen ari dira. Zeo zer gehiago badakigu kontatuko dizuegu. Llegó el momento, caen las murallas, va a comenzar la única justa de las batallas. No duele el golpe, no existe el miedo, quítate el polvo, ponte de pie y vuelves al ruedo. Y la presión Orain, kilorarekin goiez, El Paiseko aldizkariak esan duen moduan, Rafa Nadal Australia Openeko semifinaltara heltzea lortu du. Bera aurkakoa Greziakoa da, eta Stefanos Tsitsipas du izena. Oso onak dira biak, eta teleporten emango da, eguerdiko ordu bietan. Anima zaitez! Eurize da. Eurize da. Txinkoan, aski sentitzen asmi, busti-bustitze, dagoetan dagoetik bera, ustaritzen, zein gazteizen, bardin jausten direk, Gaur egun oso argitsua da, baina arratsaldean txirimiri apur bat egingo du. Gauean euria aritu denez, euriko botak eruetea gomendatzen dizuegu. Bada espada arratsaldeko 4etarako euritako bat erueta izango zan oberena. Gainera bebai aukinbida kontuz errepidetan, sekotxek egiten da bien laban eta zuen abiadura murriztu behar dozue. Eskerrik asko! I say, oh, why does it feel so good to be there? Getting what I want, boy, why does that make you so mad? You see, oh, why does it feel so good to be there? Orain, gonbidatu berezi bat dekogu, Vanessa Rodríguez. Vanessak azken 3 urteetan 2 pelikula egin ditu. En busca de los niños perdidos eta 11 de septiembre. Apa, Vanessa! Kaixo neskak. Zelan zauz? Oso ondo, azteko prest. Zera izen da Pedro López zuzendarekin lan egitea? Privilegio oso handia izen da, munduko zuzendari oberenarekin lan egitea, asko ikasi dut. 11 ezta? Bai, Urtarriak 27 estreinatu zen eta jende askori gustatu zitzaion. Zera bizi dituzu egun hauek? oso urduri egon naiz, baina nire jarraitzaileak oso mezu politak bidali dizkidate. Uste duzu pelikula honek zure bizitza aldatu duela? Bai, nigan konfiantza gehiago hartu dudalako, eta nire bizitzan erabaki hobeagoak hartzera lagundu nau. Bueno, ba, eskerrik asko eta sorte on pelikularekin. Zuei, agur.
Aurten Disneyland Pariseko 50. urteurrena da. Horregaitik, Disneyko pertsonai guztiek esperientzia izugarria eskaintzen dizuete. Pertsonai barri asko etorriko diez bizitan zuekin egoteko. Eta nagusientzako, badakizuenez, hainbat kontzertu egongo dira. Adibidez, Shakira eta Selena Gomez. Horrez gain, familientzako deskontu mota asko egongo dira. Oso esperientzia ikaragarria eta paregabea da. Aprobetxatu eta webgunean sartu zaitezte, han topatuko duzue informazio guztia. www.disneylandparis.com. Anima zaitez! First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Hemen dituzuez Euskal Herrian gehien entzuten diren abestiak. 10. postuan Oxigenoa Nogen taldeana. Bederatzigarren postuan, Vas a quedarte, Aitanarena. Vas a quedarte, porque te juro que esta vez voy a cuidarte. A nuestra historia le hace falta una segunda parte, aunque nos digan que eso nunca sale bien. Vas a quedarte. 8. postuan Lapa Mait. Berri zura aurrean gogoan nauzu, zure irribarreak baietz dio. Nire begiek betzaituzte abaztu, bale aldiak ondoren emata. Eta baten da bieta jo, bestik erdeko. 7. postuan, Mujer Bruja, Lola Indigorena. Yo no soy romántica, lo que busco es la práctica. A todos les gusta ir hablando de mí, a veces les oigo decir mujer bruja, el ridículo que te asusta, pero eso es lo que me gusta. Yo no sé portarme bien, nada bien. Mujer bruja, el ridículo que te asusta, pero eso es lo que me gusta. Yo no sé portarme bien, nada bien. 6. postuan Reggae Anegan Agur Bendetana. Agur urruneko, agur bihotzeko. Agur urruneko, agur bihotzeko. Otsoen antzera, aldera, uzkurtu gabe, koldartu gabe. Otsoen antzera, izutu gabe. 5. postuan, Thank You Next, Ariana Granderena. Tiempo that I say thank you, next, next, thank you, next, next, thank you, next. I'm so fucking grateful for my ex. Thank you, next, next, thank you, next, next, thank you, next. I'm so fucking stemmer. 4. taldean Nora Nogenena. La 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 la. La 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 la. Beldur pauso bakoitza kontatzen etorri naiz, bideak esango didanaren zain, azkeneko aldi batez. Eta 3. postuan, Sweet But Cycle, Aba Maxerena.
with your play. You just can't help it. No, you'll play along. Let her lead you on. You'll be saying no, then saying yes, 'cause you're messing with your head. Oh, she's sweet but a psycho, a little bit psycho. At night she's screaming, my mind. Oh, she's hot but a psycho, so left but she's right though. At night she's... Bigarren postuan Orekariak, Eskakeitan eta Juantxorena. Itxasoak erantzunak balitu bezala, isilunek urra. Eta lehenengo postuan De la Tierra hasta Marte, eta aste honetan lehenengo postuan De la Tierra hasta Marte, Alfredena. Quédate conmigo hasta que se caiga el cielo. Cuando no queden días ni para estar contento. Quédate conmigo, no sé cómo acaba el cuento. Cuando no queden días ni para estar contento. Bueno, eta urrengo egunera arte, agur!